¡Dena, que men alzarete! ¡Esta inor falta! ¡Hemen aldira John, Aitziber, Mikel, María, Kayalin! ¡Dena, que men zarete! ¡Bai! ¡Orduan, primeran pasako dugu! ¡Iaufa! Zailako antzokile beronen akustika konprobeatu behar dut, eh? Resonantzia egokia duen, eh? Ea oihartzun ona egiten duen, eh? Ea ba... Mirri... Mirri moño... Mirri prezioso... Apenas kategoriako akustika dauka, eh? Munduko honena! Iupi!
Elurra teiatu alzakua lepuan, ibili barko dugu aurtengo neguan. Pepito, errespetu pixka bat? Kontxo, aizu, pieza labur eta eder bat konposatu dut, eta lagunok niretzako ore handia izango da zuei eskaintzea. Begira. Astua ikusi nuen betaurrekoekin, buruan txapela eta gabardinarekin. Pepito, egoko zeitzili mesedez? Txantxibiri, txantxibiri, gabiltzanian elorrioko... Pepito! Eskerrik asko. Eta orain, entzun eta gozatu musika. Bat? Naikoa da, iso! Ara, bukatu da emanaldia, akabo! Bat, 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 bat parrandan ibili, bat parrandan ibili. Be, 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 enaiz ondo ibili, enaiz ondo ibili. Iru, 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 kolkua bete diru, kolkua bete diru. Lau, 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 sardina bakalau. Ederki kantatu duzu, Pepito, ederki, baina musika falta zaizu. Musika. Una erraldoi bat. Ah, ha, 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 ha. Loteria tokatu zain. Arratsaldeon, Amona Marcelo. Iufala! Boste un kilateko urri busketa aurkitu do! Mirri ez ukitu, ez hartu hori, ez! Tururu! Iritxi ezin ikabileta, eh? Ez du nire tatitxate nahi, eh? A fastidiarse! Mirri, entzun ondoz, txampun hori sorginduntza dago eta makurtzen baiz, ni bezala geldituko aiz! Gexorra! Ojo, mirri! Ire konkor hori genetikoa du, gaxue! Artuko dut ezta? Ez! Ai, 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 ai! Badak izan gertatzen den, zuen txanda juxu ezta? Ba, sentitzen dut, baina nik ikusi dut, eta niretzat izango da! Hor, konpon! Mari, Anton! Ez, mirri! Oh, ya pasan. Dia ba. Eh, chiriton ez zukitu txampona. Chiriton ez hartu. Badolio. Begiratu ere, xe, begiratu ere. Txiribiton, ez txiribiton! Jopelas, jubilatu kuadrilla ematen diagun.
ziri ederra sartu zigu tximeluze horrek, eh? Aixue, aixue, zuen babesa behar dugu, eh? Lagunduko aldiguzue! Lagunduko diguzue? Bai, tira ba, errepikatu denok gurekin. Kikili salda Don Kilikon, ea! Ozen! Alza mi txirri, mirri eta txiribiton! Zaila, gainditu du egoera, zaila! Eta zuen laguntzaren gatik eskerrak emateko, abisti bereze eskainiko dizuegu, eh? Erromako, subida! Gorri, musu, gorria, odol, oskorri edo ausardia, gorriz, margotuko dut, erromako. Laranjaren azala, zurituta jantzazu bere ala, laranjaz margotuko dut erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut erromako. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea, berdez margotuko dut erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut erromako zubia. More, ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut erromako zubia. Thank you.
Egiteko garaia, ara, zaiakon eskamutikoz betea saskia. Ederki bat, azuetako bi, estenatokira gombidatuko ditugu. Ia ba? Lehenengoa, eta ez damutu, eh? Maria Iztuzkiza! Arratsaldeon. Ondo esan duz zure abizena, nola da esan zuk? Maria Iztuzkiza. Oso ondo. Zenbat urte dituzu, Maria? 6. 6, ederki ba, Maria ezagutzen dugu. Txalo aberetzako! Primera, nik izuzagun orden gure bigarren partaidea. Hau, ebera. Ane, mai! Arratsaldeon, ane! Hori da martxa! Zer moduz? Ondo! Ondo? Zer zara, suediarra edo euskalduna? Euskalduna! Ah, eskerraz! Hain rubia eta hain guapa! Ondo pasatela etorri zara? Bai! Eta bizikletara matea? Bai! Primera! Ederki ba, zebi partaideen eska guapa eta panpoxak, eh? Ederki ba, gu entrenatzea guaz, eta segituan itzuliko geha, gero arte lagunok! Hala, guapo! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho!
txirikaua, txirri eta txiribiton, tururu! Txiribiton, indioa atxilotu! Txiribiton, nien auk indioa, kontxo! Oh. Aizue, zuek ikusi alduzue indio txikita jo bihurri bat. Bai, nora joan da? Alde egin du? Hortik? Txiribiton, guazemak! Txirri, mokolo. Txiribiton, kokolo. Mirri, potzolo. Mirri, txirikaua. Txirri eta txiribiton, txihuaua. Jau, txirri eta txiribiton, makailau. Txirikaua jauna, atxilotu dago. Gauzetxo bat. Merkatu baina, nastu inxarete, eh? Nastu? Bai, nastu inxarete. Ni nahi txirikaua. Ni paristik natorren artista nahi xeta. Te, barkatu. Baina hemen ni naiz, ni paristik datorren artista. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Danborra nik jotzen dut. Ron, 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 ron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Biolina nik jotzen dut. Tiriri, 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 tiriri. Ron, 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 ron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Run, run, run.
dute lehiaketa hasi aurretikan, lehenengo gure partaideekin berriketaldia edukitzen dugula, eta gaurkoan ere alaske izan da. Lehenengo partaideak Maria Izuskiza izena du, hoxe. Sei urte dauzka ikasle paregabea daizue. Leku bat aukeratu beharko balu, oporretara joateko, alegia, Disneyland Paris izango litzateke. Eta entzun, anai gazteago bat dauka, eta txirrindatxea erabaten balin badu, berari oparituko dio, beraz, bueno. Txaloak merezi ditu, eh? Aundia, aundia. Oso ondo, aizue, eta hona hemen neska polit bat, anemaiz, Balmasedakoa zazpi urte. Flexioak egitea gustatzen omen zaio, mendizalea aizue, Juma izeneko zakur bat dauka, Lekeition pasatzen ditu oporrak, erizaina izan nahi du, eta ber, bere lagun Oiane, Natalia eta Julia agurtu nahi ditu. Txalo hau beretzako! Erki, eta mengo esokiek dene jan nahi ditugu, baina batek bakarri jango ditu. Zeinek, Pepito? Pelipek! Oso ondo, beha jango ditu gure geltokiko osoki guzti-guztiak! Guzti-guztiak ez partaidek sartzen dituztenak. Ia ba, partaide gorriaren txanda da, Maria, zure txanda. Oira lekua, badakizu tximiniatik sartu behar direla, bai? Lasai hartu, hortik anos ondo, bat bita iru, animo! Ia ba, hauko Maria, ia pixka gora ho? Iaupa, ia ia sartu da, animo, lasai. Ai, ia, ia, animo Maria! Ia ba, ai, ondo zabiltza Maria, ederki hori lekutikan. Zukere amabi aukera dituzu, bai? Feliperi jaten emateko beraz. Bat bitairu, animo! Eta! Iepa! Ai! Animo, ane! Ia ba? Ai! Iepa! Bat! Doina zizea! Ai! Haupa, ane! Iepa! Lekutika, hori da! Ai! Izan ere, maia berdintxua, erakutsi digute, bilek launa sartu bai dute. Beraz, Pepito, zeinek irabazi du gure lehiaketa? Ea zer dioen erruleta marabioso honek! Urdina! Aupane! Oso ondo! Aukoza! Aukoza! Ederki ba, aizu ikusi duzu gure erruletak, kasu honetan txirrinda, urdinari eman diola, partabide urdinari. Aneri beraz, eta beraz, gure baloia hau da bigarren saria Mariaren zako da. Oso ondo egin duzu zorionak eta txalo beretzako. Aze finala izue, ikusi duzue launa berdin du ondoren, erruletak urdin eman du eta ane maizek bizikleta ikaragarri horamango du eta zuen txalo zaparra da. Oso ondo. Zorionak. Eta behin jolaztera guak, gero arte lagunok, aio. Kakusai komposatu duen sinfonia berria! Dimbi, bomba, bomba, gora Kakusai! Yeah!
Ba, bolio, xer, mercadillo antolatu dukala. Sirviton, nora hua maleta horrekin? Mirri, mugi, mirri, mugi! Txiribiton Siberi erazi joak azte burua pasatzera eta. Tira! Jopi! Txiribiton, azkar, espabilatu, bestela trena galduko duketa. Mugi azkari purdi potol hori, Siberia urruti xaoketa! Bai. Ze, dena kontrolatuta daukak? Tira. Dena kontrolatuta, Dena kontrolatuta! Kake xerra, hortxe joan duk trena! Gaizki kalkulatu, gaizki kalkulatu, noski gaizki kalkulatu duala, kontxo! Eta orain ze garraio bide erabiliko duk Siberiara joateko, Ze garraio bide? Txirrista txingoa, Txiribiton, txirrista txingo! Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Zizu bizian, goitik behera, altan pagora, izerditan, izerditan, koskondietan, saltokan abil, korrika noa bidez zapaletan. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Zizu bizian, goitik behera, aldapa gora, izertitan, izertitan, koskondietan, saltoka nabil, korrika noa bidez zapaletan. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Ditudanak, hiru palazo txatxu horiek dira. Txirri, mirri eta Txiribiton, puaaaz! Txikitu egingo ditut, trituratu, birrindu! Gora gauzak! Yeah.
Concho, concho, bicote. Zuek ere Shakespeare lehiaketan parte hartu behar alduzue? Bai, jauna, sakete zapi lehiaketan! Oh, oh, izena ere ondo esaten ez dakizue. Shakespeare, mirri eta txiribiton. Shakespeare. Bosta xola! Guk irabaziko diagu eta pasta, pasta! Ara, ara, ara. Txiribiton, babonio! Pasta klase hori ez, espagetiak ez! Dirua, xosa, txampona! Entzun ondo, nire antzokiak nazioarteko ukitua du. Monseigneur Shakespeare Theatral Center. Habe dira, gureak ere badu nazioarteko kutsua, eh? Ba, ba, bai, izugarri nazioarteko kutsua. Mirri Lehen Zingaro Kompainia! Horain ezagutzen duzu, Mirri Lehen Zingaro Kompainia. Aikere partatu nahi duk, konprome, mendik aurrera izango duk, Mirri, Txiriton, eta Mirri Lehen Zingaro Kompainia. Horrelanik, akzioen bi irurenak kontrolatuko ditu, iofi! Tira, tira, tira. Ea behingoz ganorazko aktore bat etortzen den, eta nire ekitaldia egiten dudan. Buongiorno, buongiorno, bambino. Iritsi da, Rodolfo Cacusinho. Ah, langostino! Cacusinho! Tira, aldez aurretik, Rodolfo jauna, eskerrak gure artera etorri zarelako. Eta orain gustoko baduzu, elkarrekin exhibizio txiki bat egingo dugu. Amin, suekor eta gu hemen. Orain, Rodolfo, mesedez, gustoko baduzu,
irakurri ezazu olerki apalau gudenon aurrean. Beste remediorik ez bada, avanti, tuto presto. Ai, galdera bat naiz. Ez urretik azalera nio, galdera utza. Galdera bakoitzak badu erantzun bat, eta erantzuna ere neroni naiz. Galdera, erantzuna, biak elkarri txatxiak. Bravo, bravo, bravissimo, Rodolfo, bravissimo! Espezial egin duzu, espezial! Hortera da utza izan da, porka miseria! Langostino, etorri gurekin, adarki pasako dugu eta... guk ere olerkitxo bat prestatu dugu eta, txidan? Ez daukan gula olerkitxonik? Idatzi zak zerbait eskar batean, biskor, biskor! Biskor, izu herri olerki polita gainera, ikusiko zu, urea, poeta handia baigana, ale, ale, irakurri gure poema. Txirrik nauka kokotera nio. Nazka ematen du belarri gorrietatik txoriño puntara nio. Tontola piko utza, mozoloa eta roputza. Iretzako txirri, astoaren putza. Iopi, abaxi egin dugu! Iopi! Iso! Entzun zazue meserez, entzun meserez. Hemen lehiak eta erabaki baino lehenago, nire aktore zena erakutsi behar dut. Hamlet. Hamster batek arri behar duk? Hamlet, nirri! Izan, ala ez izan, hor dago koska. Zer da espirituarentzako egokiena? Batu zitalaren kolpe eta dardoak sufritu? Edo kalamitateen kontra armak hartu eta borrokatu? Siesta egin, lo egin, hor dago koska. Isa! Langostino! Ona! Gukere, esakete xapiren biálogo bat antzestuko dugu. Bai. Patata eta txuleta. Ja. Bai, Romeo eta txuleta, eta puñeta. Asi ingo gala, Ze berrak dituzun begiak, Julieta. Ze txikia eta kaskajoa zaren, katxufleta. Hau lasaitasuna, hau ganora! Bani, zurekin ez noa inora! Oi, martxa honetan, eskondu baino lehen, dibortziatu egun gogora, Julieta! Niko txea eramango dut, eta zuk furgoneta! Bukaera nire kontu kaikoa, txiribitonek astinduko baitu, mailua! Oh, baina... Oh! Kakaz
zarra, mirri eta txiribiton, orain epailerik gabe gelitu gara. Ba, berdizi jogi. Zeakete txaspileak eta hau, plastada utxasuan. Eta gainera, langostino gabe, asko sobe. Hau eraso zikina eta kalejira zistrina, baina gauza bat esango dizuet. Gaur, hemen, inork ez du kantatuko pintxo-pintxo naskagarria. Pintxo-pintxo gure txakurra gazta. Pintxo-pintxo bezena dut. Pintxo-pintxo gure txakurra gazta. Pintxo-pintxo bere izena dut. Eta orain pozigoaz beste herri batzuk ezagutzea. Muxu handi bana. Bai, horixe, agur laguno, kurren arte! Ale, Pepito, jotxe nibitua? Nagusi, ezin dut eskua mugitu. Tu jo barko duzu txiribitua. Pepillo, oso grabe zaude, eh? Baina, zenbat esku dituzu? Hoi bala, bi nagusi, bi esku dituz? Exactamente, beraz utzi txorakeriak alde batea, eta hasi lanean fundamentuz, lagunok barkatu makinaritu nantu honen inpertinentzia, eh? Muxo handi bat eta jo, lagunok! Agur! Kaka egiten dut deitzen da Maria Luisa.